Otxidi Farfaia taldearen bigarren iraupen luzeko diskoa ezagutzeko Bilboko kafe antzokira jo dugu. Bertan genituen Zain, Odein, Miren, Jokin eta diskoan produktoren lanak egin dituen Craig kanadiarra. Beraiekin destino epikoetan murgilduko gara. Destino epikoak diskoa mimoz osatu du taldeak. Denbora hartu dute kantuak sortu eta grabaketa egiteko. Disko hau sortzeko prozesua hasi ginen 2018 izan zen, 2018 urtarrilean, 2017 abenduan jo genuen azken kontzertua batirekin, lehenengo ordura arte gure baterista izan zenakin, eta 2018 urtarrilean hasi ginen ensaioak egiten, eta 2018 bukaeran grabatu genuen ja. Urte hortan prestatutakoa. Bai, urte bete gutxi gora bera egon ginen kantuak eta prestatzen eta bai, hoixe. Inoiz baino denbora gehiago jardun deu kantuak prestatzen eta grabazioan da. Grabazioan argiago genitula gauza batzuk, baina grabaketa bea ere azkenean sortze prozesu bat bezala da eta beste bat ere bada, eta momentuan ere beste gauza asko suertatzen dira, batzuk gehitze dituzu, beste batzuk igual idea oso garbiak intzuaz, eta gero azkenean aldatu egiten duzu, baina aurrekoarekin alderatuta noski, dudik gabe, soinu aldetik igual bereziki, eta konposizioan gero ere gauzak gehitzen jundia edo kentzen. Nik uste batez ere, disko hontan sortzeko fasean izan ditugun instrumentu horiekin grabatu dugu. Aurrekoan kantu batzuk akustiko zituzten, beste batzuk laurok sortuta, eta orduan grabatzea joan ginen ere oraindik ez genukan oso garbi, akustikoan grabatuko genitun, edo gitarra elektrikoa egin, hor nasketa. Eta guain gontan baia sortu deunetikan, baia sintetizadore gitarra elektriko, eta erabili duen instrumentu zeo guztia erabili dugu gero grabatzen. Hor hori nabaritu da, eta nik uste hori emaitzan eragina izan dula. Diskoa grabatu genuen Anderrekin, Shot Estudioan Arrasaten, eta diskoak grabaketan Craig ere presente egon zen, orduan berak ere asko lagundu zigun, adibidez nik asko goratzen dut politika grabatu eta gero ikusiko du erabiltzen dugun, denbora guztian mantendu genuen irekia gauza batzuk erabiltzearen eta ez erabiltzearen aukera, orduan etzen grabatzeagatik ez da sartuko eta ez grabatzeagatik gelditu daiteke kanpoan, Eta Craigekin egon ginen horre lanean ere bai horrekin, diskoa grabatu genuen guk Hirurok eta Ibon Gerrak, Kaluse taldeko bateri jole ere badenak, eta udako bira eta gero Ibonek taldea utzi du, eta orain David Peñalbarekin ari gara, Norman taldeko bateri jolea izan zena eta beste talde batzutan ere bai, eta bada gure laugarren bateri jolea, espero ezagun ez dakitzen bat eukiko ditun. Eta garrantzitsuena denak lagunak izaten jarraitzen dute. Bateri jola izan dian denak jarraitzen dute, eta denak hor daude prest egunen batean beharko ditugulako denak. Egunen batean egingo dugu lau bateri jolekin. Disko berri hau grabatzeko Ander Barriuso izan dute soinu teknikari. Kantuen produkzioan berriz, Craig biaren kanadiarra aritu da, abestiei beste bira bat emanez. Bilatu dugu izatea disko, kolore ezberdin asko zituen disko bat, eta bai beste estilotan, beste taldetan jardutegan proiektutan igual oso proiektu zehatzak dira estilo oso zehatz batutan, eta gustuko ditugu, garai batean gehiago izan, ohitura gehiago zeon, disko irikilagoak izaten, eta hori bilatu izan dugu. Aparte laskaulako kuriosia pila bat gustu aldetikan, eta danetatik nahi dugu probatu, nahi dugu saltxeatu, eta horrek taldekide hon izaera, saltxer hori ere bizkat izlatze guztetu kantuen balia hortan. Bai, eta gero nik esango nuke, Craigek ere lagundu zigula gauza batzuk fintzen, grabazioan aurretik, eta guk hartu genituen norabide batzuk ere, beak ere aldatu zizkigun, edo pixkat, norabidea pixkat aldatu zuen. Orduan, beste pertsona bada, beste ikuspegi bat, eta beste gusto batzuk, eta beste eragin batzuk, eta nik uste hori dana, islatzen dela
diskuan. Guk produktore lan egiteko eskatu genio, baina gero hain lagun handiak izan da, beti onda taldiak ere, ez da, bea izan agindu dunat, beak sugeritzen zituen gauzak, eta guk ere bai, eta danon artean pixkat jungea osatzen. Baina, bueno, bai babes bat eman digula, batez ere guk ere danok gatoz toki batetik, toki berri berekoak gea, orduan momentu batian kantu horiek freskoago jasotzen ditu kanpotik handator, eta batian ematen di igual gira bat guk ordu arte jarri ez duguna. Tentatuta egon ginen egiteko, sortzeko 10 talde izen ezberdin eta egiteko rekopilazio bat izan balitz bezala, ez? 10 talde ezberdinek jotzen duten kantu bakoitza, ez? Nik uste dut, konposatu, ez du, nik pare bat edo 3 kanturen ideiak ekarren dituen, beste gehien zuek ekarri zen dituzten eta hortik eraiki egin dituen elkarrekin. Uste dut dela gehiago joaten zaigula alde guztietarantz, ez? Osea, tentatzen gaituztela musika estilo eta soinu ezberdinak, ez? Destino epikoak lana oso disko irikia da. Musika territorio ezberdinetan mugitzen den lana da honakoa. Kantu guztiek badute elkarlotzen dituen ari bat, naiz eta koordenada ezberdinak izan. Handia komentatu hori, kantuen arteko ezberdintasuna handia dela, guk ja hainbeste denbora guaz kantu hau egin guelta, guk ja oso familitzat ikuste ditugu eta oso soik, de hecho bain kontzertutan ere egea diskoa jotzen, diskan jarri den orden berdinean eta gustatzen egulako horrek egiten duen historia, kontatzen duen historia eta intensia aldaketak eta horiek. Uste dela disko bat ere igual entzun berdana, ez da igual lehenengo golpean, bai bilatu itzazkezu elementua gustatzen zaizkuna den engantzatu aldizuenak, baina buelta batzu berdituen, abesti asko ere lokala eramaten genituenean, batek proposatzen du abestia eta abestiak jotzen zoazen bezala deskurritzen zoazen disko bat dela esango nuke, baina euskalo. Bai, niretzako badago, badago kanturen bat, igartzen dudala, dagoela bakarriko basamortuan. Beste kantu batzuk daude familia txikitan bilduta, ez? 2 edo 3 kantu daude horrela lengusinak izango ziren, beste batzuk anai-arrebak, eta daude batzuk hor direla urrunetik etorri den lengusu hori bisitan, eta ez dakit zer, ez? Baina, familia osoarekin eta kolega guztiekin egiten duzu afari bat, ez? Bete daude ardi beltzak. Niri gogoratzen dit igual, egia daudeiek esan duena, badaudela disko batzuk norabide oso garbia dauzkatenak eta beste batzuk ezetz, eta disko horiek onartzea hasiera batean arraroa dela, ez dakit, igual gertu daukagulako adibidea, baina zait neguren ideia zabaldu diskoa dauzka landu daitezken musika estilo guztiak, eta gaur egun guretzako, gu oso nomenteroa gara, oso disko koherentea da. Oso luziak ez dira abestiak, orduan gustoko ez dezuena bukatuko da, lasai. Ez kezkatu. Eta igual aurreago gustako zaizu bat. Bai, ez dakigu ikusi, berda. Ogain arte kanpoan ibili geha jotzen, orduan harrera ezberdina izan da, gaur guain hemen hizkuntza ulertutare uste ezberdina aldatzen dela, orduan ikusiko dugu jendia nola idan. Eta gustoko ez badu, urrengo diska igual elektroniko ingo dugu, igual ingo dugu baladan disko bat, ez dakik. Zentzortan oso irekita gaude eta hori da, ez burua. Uste tortan gozatze deula oso gauza ezberdinak egiten eta gauza ezberdinetan probatzen. Normalean talde txarron komplejo hori izatea, no? Batzuntzat gehiala gogor egitea, gogorrantzako biun egitea, motorjedei kontrakoa pasatzen zaion, ezta? Jebile gustatzen zaion, punki ere bai, denei gustatzen zaion. Igual guri ere litxiko geha, jende ezberdina gustatzea edo ez. Disko berrian nabarmentzen diren 2 faktore nagusi daude. Bata elektronikaren presentzia da, bestea Mirenen ahots eta Azpi ahotsen lanketa. Bai, danean ikastea eta nik ere uste ibilbide bat egin detela hortan, baina honek ere kulpa pixkat badu, asko lagundu itelako hortan, lokalean ere landu deulako, kantatzeko ere lagundu itelako teknikoki eta melodia harmonizatzen eta
eta nik uste dut ere, nik ibilbide hortan, seguridade gehiago irabazi detela eta atrebitu naizela gauza batzuk egiten, orain dela 2 urte edo 4 urte ausartuko ez nintzakena, ez? Orduan, zentzu horretan ni pozik nao, nik kantatu dutelako eta bestek ere gehiago kantatu dutelako eta zentzu horretan gehiago atrebitu gehalako, zea super ahots bat eduki gabe, gauza ezberdinak probatzera. Zea registro diferenteak dazkagu, Jokinek adibidez oso grabea, eta nik uste horrek emateiola zea babes moduko bate momentutan. Beti iritu zaitu odoiek eta Odeira Biona hotxak ere ondo kuajatzeuela, eta honek daka hots bat, pasote bat, orduan hori ere igarritea koroetan, eta zentzu horretan nik uste, ni oso pozik nago. Guretzako bat zen ere atzeko azari garen ez Craig Biarren da, old shit bezala aritzen da musika munduan bere kabuz, eta guk ezagutzen dugu lehenago lagun bezala eta musikari bezala, gurean egon delako jotzen eta kontzertuak antolatu dizkiegu eta mila kontu, eta erakartzen gintuen gauzetako bat, bere ikuspegi musikala baina bereziki ere ahotsarekin daukan dominioa eta proposatu altzituen gauza guztiak, eta zentzu horretan saiatu gara aldik eta kasu gehien egiten, ez? Bere ahots teknika eta bere irudimen bokalari ere ez? Jo hemendik eta egon da hor, Mirenen eta bere artean ere jolas interesgarri bat, ez? Batak proposatu, besteak emendatu eta alderantziz, ez? Eta nik uste dut horre elkartu direla, bi indar interesgarri. Destino epikoak laneko hitzek ez dute norabide finko bat, baino badira errepikatzen diren kontzeptu eta ideiak. Nik esango nuke arietako bat dela generazionala, nik beti sentitu izan dut pixka bat berandu iristen nintzala toki guztietara, eta galdu deten zerbait, ez? Zerbait galdu izanaren sentsazio etengabe bat. Orduan, hori lotzen dugu, ez? Pixka tituloarekin eta ari bate izango litzake. Beste bada, pixkat fronte berriak irekitzearena, ez dakitan askatasuna o zer dan, baina bai da saiatzea beste nonbaitera begiratzen, beste errealitate batzuk bilatzen. Eta gero nik uste da hola ere, kritikatik ere badaka pixka bat, autokritikatik, eta gero mundua ikusten dugunean, batzutan pixka beltza ikusten dugula, eta muro potente batez, zeinen kontra etengabe jotzen ari gean. Hor daude gainera, elkarrizketa desente eduki ditugunak bere garaian horren inguruan, nola ere, igual punto bada belaunaldi bezala, Odei Miren eta Hirurok gutxi gora bera, belaunaldi berdinekoa gara, gutxi gora bera, Odei gazteagoa da, eta nola hor sortzen diren ere horrelako epika batzuk, iraultzaren edo herri borrokaren inguruan, eta baita musikaren inguruan, eta beste gauz askoren inguruan, eta ematen du destino epiko horiek askotan direla, etengabe zain egongo garela, helduko diren, ez dira inoiz guztiz heltzen, eta hor, zentzu horretan Mirenek esaten zuen lehen kontu hori, askatasunaren aldarri hori igual da gehiago deialdi bat esploratzeko gaur eta hemen gaudenarekin zen norabide ireki alditugun eta zer egin dezakegun. Bai, eta bilatzea gaur egungoari ere epika hori, ez? Nik uste garai ere oso gogorrak bizi biala, adore asko behar da gauza asko egiteko, probatzeko, sortzeko, eta igual bilatu behar diogula gure eguneroko hontan, ez epika hori edo.
Diskoa kalean zuzeneko emanaldiak ematea izango da taldearen hurrengo erronka. Udan Europan izan dira kontzertu biran, orain Euskal Herrian aurkeztuko dute. Diskoa aurkezteko asmoa dakau, oso pozik gaudelako disko honekin, eta gero hartu ditugu ere aurreko diskatik kantu batzuk, ere taularatuko ditugunak, baina nagusiki zentratuko gea guain egin degun horretan. Guain hasiko gea hortan, aurkezpen hortan, eta ikusi ber, hemendik hilabete batzutara ere zertan ibiltze gean, kantu gehiago dazka, guain aukeratzeko eta formato diferenteetara edo momentu ezberdinetara egokitzeko. Orduan, momentuz, pixka bat aurkeztu eta... Momentuz diska dan bezala saiatuko gea transmititzen zuzenean, kantua dauden orden berdinean, eta hoxe erakustiko dugu, gure urtebete pasa duen hori kontzertu gabe eta lokaldian gauza egiten, dantzatu nahi dugu lagunekin.